Badakigu atomoek erradiazio igortzen dutela, beraz hori erradiazio horren jatorria ulertzeko behar dugu atomoen eredu bat. Eta hemen aztertuko dugu behintzat hasteko, nolait guri interesatzen zaigun lehenengo eredu atomikoa, Thomsonen eredu atomikoa. Hauxe bera proposatu egin zuen 1903 urtean. Hauxe dugu Thomson, bere izpi katodikoekin lan egiten dagoela. Bera da Inglaterrakoa, bere bizitza osoa Cambridgeen eman zuen, Cavendish laborategian, eta bera batez ere ezaguna da elektroia aurkitzeagatik. Hementxe agertzen den izpi katodikoetan lan eginez. Eta elektroia aurkitu egin zuen 1987 urtean. Honekin batera, beste aipamen bat da nolabait isotopoak aurkitzearena, oso berak egindako gauza handi bat zen, eta guzti honengatik Nobel saria jaso egin zuen 1906 urtean. Hemen guk aztertuko dugu Thomsonek proposatutako eredu atomikoa 20. mendearen hasiera. Horretarako kontutan hartu behar dugu zer den 19. mendearen amaieran zekitena atomoen inguruan. Lehenengo eta behin atomoen neurria, gutxi gorabehera Armstrong batekoa. Gero bestaldetik, bazeudela karga positiboak, gaur egun protoiak kontsidatzen ditugunak, eta karga negatiboak, elektroiak ditugunak. Gero bestaldetik, elektrizitatea, karga negatiboen, hau da, elektroien mugimenduarekin zegoela erlazionatuta, eta hori neurri handi batean da Thomsonek egindako lanengatik zekiten. Eta gero bestaldetik, elektroiaren masa, atomoen masarekin konparatuz, oso txikia dela. Elektroiaren masa da atomoaren masa zati, hau da, 2000koa gutxi gorabehera. Beraz, masa gehiena karga positiboak zeukaten. Eta informazio guzti hau bilduz, Thomsonek bere lehenengo atomoen lehenengo ideia, eredua proposatu egin zuen. Bere ustez, bere proposamen honekin, atomoen forma geometrika nolabait esfera bat dugu, eta esfera horretan uniformeki daukagu karga positiboa, beraz esfera osoa okupatzen daukagu karga positiboa. Eta gero esfera honen barruan puntu diferente, eta uniformeki baita banatuta daukagu jarri zituen elektroi diferenteak. Bere eredua erabat logikoa zen, esaten ari gara nola karga positiboa da masa gehiena duena, bai? Orduan, logikoa da kontsidatzea, atomoen barruan gehien okupatzen duena karga positiboa izatea. Eredu honi, baita bestera batean, da pasen pudinaren eredua ere deitzen da. Hementxe elektroiak ditugun bezala, pudin honetan ikusten daukagu pasak. Eta hementxe bestean daukagun masa horia dana, karga positiboa izango litzateke. Bere eredu honetan, eredua logikoa da, nolabait masa gehiena karga positiboa zeukatela kontutan hartuz, baina nolabait, azaldu egin behar dira, zeuden esperimentuak. Adibidez, azaldu egin behar zen atomoek igorritako erradiazioa. Eta nola azaltzen dugu hementxe dagoen eredu honekin. Eta horretarako Thomsonek propostu egin zuen, nolabait atomoak itzikatzerakoan elektroia bere oreka posiziotik ateratzen dugula, eta gero azke usterakoan elektroia hori oszilatzen geratzen dela, eta hori dela eta erradiazioa botatzen dela. Nolabait hause pixka bat errazago ikusializateko, eredua bera edo hori azaltzeko, era horretan azaltzeko erradiazioen igorpena pixka bat zaila denez, kontsidatu dezakegu dagoen atomi simplena, hau da hidrogeno atomoa, non karga positibo bat bakarra dugun, protoi bat bakarra eta elektroi bat bakarra dugun. Beraz, kasu horretan, Thomsonen eredua hidrogeno atomoerako, izango dugu, esaten ari gain bezala, lehenengo esfera bat, esfera horren radioa Armstrong batekoa izango da, gutxi gorabehera, eta esfera horretan badaukagu uniformiki banatuta izango denukeen protoi horren karga. Eta gero elektroia, orekan egonik, elektroia erdian jarri beharko denukeen elektroian gaineko indarra 0 izateko. Beraz, atomorik itzikatzerakoan beraren ustez eta beraren esanetan, orduan, beraz, suposatu egin zuen elektroia oreka posizionetatik ateratzen genuela. Beraz, elektroia
atomoak kitzikatzerakoan, oreka posizionetatik ateratzerakoan, honetara pasatzerakoan, eta orduan hortxe usterakoan, ja ez dago oreka posizio batean. Orduan, zer da elektroio horrek indar bat izango du. Orduan, zer da gertatuko litzaiokeena? Elektroi hori hasiko litzateke oszilatzen, pum, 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 alde batetik bestera. Izatez, Gaussen legea aplikatuz eta eredu klasikoak erabiliz guk kalkulatu dezakegu zein den elektroi horri dagokion maiztasuna. Eta beraz, daukagu oszilatzen ari den karga bat dugu, kargatu dagoen partikula bat dugu, eta eredu klasiko batean, orduan, honek erradiazio bat igorriko luke oszilazioaren maiztasun bereko maiztasunarekin. Beraz, horretan behintzat, bai posiblea dela ulertzea eta azaltzea nola kitzikauta dagoen atomo batek erradiazioa igortzen duela. Hori bai, honen arabera bakarrik maiztasun bakar bateko erradiazioa igorriko lukela esango luke honek. Eta hidrogeno atomoak espektroak aztertzerakoan hortxe ikusten dugu nola lerro diferenteak ikusten ditugu, beraz maiztasun diferenteak ikusten ditugu. Zein da maiztasun diferente horien jatorria? Nola posible izan daiteke hementxe daukagun eredu honetan maiztasun diferenteak igortzea? Argi zegoen, hementxe dagoen bera propositutako lehenengo eredu honetan, zailtasunak zeudela, eta ezin zuela adibidez argi eta garbi azaldu espektro atomikoak.